Azkoitiko udaleko kultura zinegotzia den Ibon Arrietak 3. saria, Xabier Urtasun eta Eider Pikabeari. €230 eta trofeoa. Rafael Urizar, Zaldibarko kultura zinegotziak, 2. saria, Ander Beldarrain eta Eider Iraolari. €265 eta trofeoa. Barkatu, nire naiz jungo baitz batzuk esan gabe. Bueno, aurrena eskerrik asko 2. sari hau emateatikan, eta Zaldibarko udaletxea ere bai, eta hori joko udaletxeai autobusa antolatu dulako. Eskerrik asko, aiei. Bertzotan figatu bazeazten ere amai dedikatu jot, baina 2. sari hau nire aitai dedikatzen jot ezin izan dulako gaur etorri. Eta bukatzeko azkenengoz, bizitzan pertsona importante banetzat emaitza hauek lortzen laundu iguna Biloi, Kristina Solano, zutzat. Batxaloak eurentzat ere. Eta lehenengo saria eta txapela emateko Arantza Baigorri, Zaldibarko alkateak, Itxaso eta Irune Elizagoieni, €330 trofeoa eta txapela, nola ez? Zorionak denoi, batez ere txapeldunei 2011ko txapeldunak, Euskal Herriko trikitilari gazteen 20. txapela daramate. Eta orain piezatxo bat joko dute bai,